sortzeagaitik, dakizuen moduan gaur abenduak 18 migratzaileen nazioarteko eguna da eta horregaitik apur bat Bilboko hiriaren kontestuan gai honekin erlazioa eduki duten hainbat gai mai gaineratu nahi ditugu. Horretarako Ana Etxarte eta ni neu Aitziberi Baibarriaga ba etorri gara gaurkoan, ez? Orduan lehendabizi nik egingo ditut adierazpenak eta gero ostean Ana eta gero dozein galdera egin nahi baduzu Anak erantzungo dizkizue. Esaten nuen moduan gaur abenduak 18 migratzaileen nazioarteko eguna da. Gaur, baina egunero baita ere dudari gabe eta egun bizi dugun krisi hau izan da, edo agian krisi honen baitan gaudelako, pertsona guztientzat eskubide guztiak aldarrikatu behar direla uste dugu Bildu udaltaldetik. Guztientzako duten jatorria dutela ere. Egun Bilboko udaletxeak ez ditu etorkinen oinarrizko eskubideak behar beste babesten. Etengabean eta modu sistematikoan urratuak diren eskubide horiek. Honela, udalak ez du bere ardurarekin betetzen eta larriagoa dena diskurtzorik baztertzaileenak eta elkartasun gutxienekoei bide ematen dio bere eguneroko jokabideekin. Hona hemen, azkeneko urte honetan ikusi ahal izan ditugun hainbat adibide. Mezkita ezberdinen irekiera debekuak eta kultu zentru berrien irekierarako araudi berria. Helburu bakarra gure ustez eta baita ere eremu honetan mugitzen diren hainbat elkarteren ustez, erlijio katolikotik haratago bestelako erlijioa duten pertsonen eskubidea mugatzea da. Beste adibide bat, utzik dauden hainbat eraikinetan bizi diren eta bazterketa egoera batean dauden pertsonen kaleratzea poliziaren eskutik. Eta horregon dira, Deustuko Herriberako pabiloietan dauden pertsonen kaleratzea edota Basurtuko tanatorioan egondakoak duela urte bete. Indarra eta atzerritartasun legea erabiltzen dira neurri errepresio neurri gisa. Eremu sozialeko politikak martxan jarri edota Bilbon dagoen etxebizitza sozialaren gabezia gainditu beharrean. Beste adibide bat, Dr. Fleming plazan dagoen auzo mailako gatazka konpontzeko erabilia izan den neurrigabeko eta gehiegizko indarra. Adibide honetan ere, ikusi dezakegu hutsaren urrengoan geratzen direla arartekoak egindako gomendioak, non gehiegikeriazko ekintzak ekiditeko prebentzio eta kontrol mekanismoak esartzea beharrezkoa dela planteatzen zuen. Ta, bukatzeko beste adibide bat, etorkinei bideratutako diru kopuru ezberdinak etengabeko murrizketak izan dituzte, eta zehatzago semi-zerbitzuaren desagerpena. Hau da, etorkinei bideratutako arreta juridikoaren desagerpena, eta ondorioz, jendarteratzera oraindik gehiago oztopatzea pertsona hauei. Honekin batera, eta dozin aukera baliatuz, hainbat arduradun politiko, EAJ eta Alderdi Popularrekoak hain zuzen, etorkinak arazo ezberdinen aurrean errudun moduan asaldu dituzte behin eta berriro. Honela, mezkiten irekierari dagokionez, segurtasun falta eta delinkuentziarekin lotu dira. Laguntza sozialen esparruan iruzur egitea leporatu zaie, edota udal etxebizitzak esleitzerakoan egoera privilegiatu batean egotea leporatu zaie etorkin hauei. Eta guzti hau, errealitatea desitxuratuz egin dute, daturik gabe, gezurretan azken finean. Etorkinekiko jarrera arrazistak gorantz doaz guzti honen ondorioz. Horregaitik, udalari bazterketa areagotzen duten adierazpenak eta oinarrizko eskubideak urratzea suposatzen duen edozein ekintza alboratzea eskatzen diogu. Sarekada polizialak adibidez. Gaur, abenduak 18, Bilboko udalari herritartasun unibertsala onartu dezala eskatzen diogu. Pertsona guztien eskubide guztiei garrantzia berdina eman diezaiotela. Etorkinak egun bizi duten bazterketa sozial berezia bere horretan aitortzea. Eta nola ez, etorkin hauen jatorrizko herrialdeen egungo egoerak gu bezalako herrialdeak dugun
ardura historikoa onartzea. Eskerrik asko.